Hirueletasuna bultzatzea da hezkuntza sistemak duen helburua, eta hau errealitate bihurtuko da hezkuntza sailak eta ikastolek adostutako protokoloari esker. Hezkuntza sistema modernizatuko da gizarteak duen eskaerari aurre egiteko, hau da, marko bieleduna, hirueleduna bihurtu ingeleraren bitartez. Protokoloak eredu honetan parte hartzen duten ikastolen finantzaketa eta irakaslegoak ingeleraren prestakuntzarako behar duten aurrekontua aurre ikusten du. Jomuga mende honetarako ametzen dugun euskal gizartea da. Mundura zabalik biziko den euskal gizarte elebiduna alegia. Euskaraz eta gaztelaniaz mintzatuko dena, eta ingelesa ere taxuz erabiltzeko gai izango dena. Hizkuntza eten edo bretxa guztiak berdindu eta estaliko duen gizartea. Bai gure barrura begira eta bai nazioartera begira ere. Datorren ikasturtean 100 ikastetxe inguru hartuko dute parte esperimentazio honetan.